Kaixo, nire izena Asier Arrieta da, eta bideak B2 ikastaroko escape roomaren prestaketarako bideoaren aurkezpena da hau. Julio Verne, letretan galdutako bidaia. Kaixo, nire izena Asier Arrieta da. Ikerlaria naiz, eta zuen laguntza behar dut. Nire eskuetara informazio oso baliagarria iritsi da, entzun arretaz. Azken berriek argi eta garbi utzi dute Julio Vernek mezu ezkutu bat utzi zuela bere historietan. Verne 19. mendeko idazle garrantzitsuenetakoa izateaz gain, ameslari amorratua zen. Bere historietan garaiaietan ezinezkoa ziren tramankulo eta garraioak deskribatzen zituen. Globoa, urpekaria edo despaziontziak besteak beste. Baina badago historio horietako batean, gertatzen den eta oraindik bete ez den gertaera bat. Munduaren erdialdera bidaiatzea. Ikerlari ezberdinek diote bere liburuetan gure planetaren erdire iristeko informazioa dagoela. Baina gu bakarrik ez dugu lortzen topatzea. Horretarako literaturan eta geografian abilak diren pertsonak behar ditugu eta. Pista batzuk topatzea lortu dugu. Ea horrekin nahikoa den, zuek, hain trebeak zareten ikasleek, pista guztiak topatu eta hain amestua den lurraren erdigunerako sarrera topatzea. Irrikaz betean nago. Bada, lagunduko diguzue sarrera hori bilatzen?